38. orrialdeko 30. ariketa honetan eskatzen digute zatiketa hauek egin eta simplifikatzeko. Bueno, gogoratu zatiketak eta biderkaketak egin ahal izateko erroen artean, errotzaileak barreinak izan behar dira. Kasu honetan, badira. Izan da, zatiketak eta biderkaketak errez egiten dira da. Erro bakar baten sartzen dira eta barruan ipintzen dugu, zatiketa. Orain, zatitzerakoan, geratzen da, 7 bider 5 zati 21, erro barruan. 7 eta 21 simplifikatu aldugu, hemen 3 ipinita, beraz, erro 5. Beren kasuan, geratzen da, 4 erro direla biak, beraz, 4 erro. Ipini, 3 5 zati 5. Bueno, hau, 4 erro bat, hau da, bat. Eta amaitzeko, 3 erro 5 zati 45. Bueno, orduan geratzen da. 3 erro 5 bider 2 zati 6 bider 45. Hau, honeaz, bederatzi geratzen da, eta hau, honeaz, geratzen da 3. Orduan geratzen da, 3 erro 1 zati 3 berriro. Hau da, bat ere.